Kaixo, ni Amaiur naiz, Ganibeteko abeslaria, eta Irunerekin batera Gazteen Eskutikeko abestia sortu dugu. Abestia bitan banatuko nuke, ze hasieran bai transmititu nahi genuela pixka bat errealitatea gazteok pairatzen duguna, ez hain denain polita irudikatu, pixka bat egia ere abestian agertzea, eta gero Iruneren zatitik aurrera eta estribilloari begira bai indar hori edo almen hori bultzatu, gauzak aldatzeko gogoa eta indarra badagoela ere bai erakusteko. Bigarren estrofako tik-tak erlojuak, zati hori, gehien bat nik uste pertsonalki denbora dena markatzen diguna, denborak dena markatzen du, ez daukat denbora daukat, eta pixka bat esaldi hori. Hasieran bertigo pixka bat ematen dizu, eta gero azkenan erresponsabilitate handia da, eta baina hala ere ilusioa eta gogoa, eta batera dena gustora.